eta beste gabe gaur prozesaren elkartearen izenean, ni neu, Julen Zuraikak, ba, bertsoa bizi gazte dinamikaren berri emango dizuet. Lehenik eta behin, oso labur esatearen zer da bertsoa bizi gazte. Hiru hitzetan lagutuko bagino, bat izango zateke gazteik zuzendutako dinamika bat dela, bestea, euskaraz sormena bultzatzea duela helburu, eta pixkate hiru arrazoien baita, euskara sormena eta gazteen artean, ba, sortu dugun dinamika izango litzateke. Rapa musika bertsoa zena, azter ibili daitezen nahi dugu moduan, bakoitzako eta bezala daukara buruan, sortzeko arruan, taldean hobendro, horrela daukara korrazio gehiago esateko, eta gainera gero bideoklipa bakoitzak egiten duen akordika polita batera radia noski, beste da ere ez da egongo gaizki, originalena hobea txalotuena dena, baina sormena ate ateratzeko gaur gabu gaurko ontak hemena hartu gara txeroena bitinutu dita horren gota ere izan daiteke dita iru edo sortzi lagunen artea idatzi daiteke edo gero aritu bat batea bideoklipea bere ondo geratuta horren da izango denik ezita gozera ikastaroan ikasitakoa jarri gero martxan eta horrela estu bat ekarri bideoa jarri eta ditutia ere horrela ibiltzen gara gure eta oso erraipen gero zuen azken eguna, festa egingo dugu guztiok batera laguna, ze ikuskizuna, improvisatuta, kapila, kartuta, ze festa ez inuka, azita buka, legurti onda, eta pasatuko dugu dedo gordoa, pastorren egongo da, bikoetan eta batutua. Bertsoa bizikazte, bertsoa bizikazte, bertsoa bizizazu zu, azken izan arte, bertsoa bizikazte, hori delako gure deia eta galdu ezakezu zure horreta, bertsoa bizikazte, gazte nuke primeran pasatu.